Hor beti jendiak ez nahi izaten, ondillo gua. Beti ondillo eskatzea galdu. Jendek nahi izaten du talo ona. Talo ona. Ez da erresa, Ez da erresa, ez da. Zer gauza esango zen izkion talo on batek zeuki bihar du, zer eta jo falta bihar? Jende asko galdetzen du, zein da sekretua, ez da? Talo on bat egiteko. Nik esango nuke pauso guztik ondo egotea. Vale. Baina, bueno, ez da bakarrik pauso, irina ona izan behar du, orea edo, masa, orea ondo indaun behar du, ondo oratuta, zuak ondo on behar du, ikusi, hola postutzeko. Zenba denbora onbiertzea orea egiten adibidez, eze polita, ai ama, ze gauza garra. Ez que ez daukan neurri zehatzik. Ojimetro izatea beti, ez da ojimetro, ai ama, hori ezin da erakutsi, inin, eta ikasi inbiar da orduan. Ez da erresa, batzuk nahi izan dute lehorragoa, beste batzuk bustigoa, azkenen guston arabera. Baina beti bueno, nik ikusi ezu prestatu ezunare nahiko xamurra zehola, horrek emate dio bere xamurtasuna ez da? Lehorra bali mago geho lanian bere gauza honak eta txarra dazka, ez da? Hori da. Vale.